Erronka malauko final handia. Zangozako zezen plazak 100 lagun bilduko ditu hiru talde finalisten lehia ikusteko. Errelebo proba izango da, 4 zatitan banatuta, bata bestearen jarraian. Lehendabizi, soka elastikoa kuboa betetzeko. Hurrengo atalean, gutun azala aurkitu beharko du talde bakoitzak. Horren barruan hurrengo probarako irizpideak egongo dira. Hirugarren zatian, trontzatu beharko dute, gutun azalean jartzen dituen kilo eta egur puxkak lortzeko. Azkenik, enporrak zaku batean sartu eta kapitainak helmugaraino iritsi beharko du lasto fardo baten gainean eta beste partaideen laguntzaz. Erronka malauko garaia izango da armailetan egongo den bandera hartuko duena. Animo gazteak, zuek izan zaitezkete sariaren irabazleak!